Bueno, Amets Arzaiusekin gaude hemen, gaurko saioari hasteko prest. Bueno, Amets, zez produzu gaurko saioaz? Ezagit, goizean ez gaude hain ohituak ordu hauetan kantatzen normalean arratsalde iluntzeko lana edo jarduna izaten da gurea, eta hemen eguerdiko saioa gainera batzutan ordu batean, baina hemen 12 gertatu da zagidia gorputza edo burua ordu hontan ez esnalditan edo dagoen, baina azken urtetatik oroitzapen nahiko polita dut, uste dut Donostian eta festa hauen barnean pixka bat bertsoak bere lekutxoa egin duela plaza hontan gainera, eta, bueno, ia oroitzapen hori ez dugun gaur zapuzten, nik bai badut saio politi baten ilusioa. Gaurkoan gainera, Gipuzkoar bat, Bizkaitar bat, Arabarra eta Lapurtarra dauzkagu. Zakit, aztertzen alituzu zuen saiokideak, etorri baino lehen? Egia esan nola egun hauetan nahiko martxa zoroan gabiltzan, atzo sairon bat, gaur, bihar etzi, askotan ez dugu ez gehiegi pentsatzen aurrez, baina momentura geure saioarekin pentsatzen joaten gara, eta han elkartzen gara gaudenak, batzutan bidean ere elkarrekin, baina udarako eta abuztu erdiko egun hauetan ez da saio bakoitzari olako espazio mental hori okupatzeko astirik izaten, eta ezagutzen gara egia esan urtean zehar elkarrekin ibiltzen garena gara normalean, orduan ezagutza horretatik egiten dugu. Gorka, atzean dauzkagu gaur goiza laituko diguten lau bertsolariak, laituko digutenak, edo zure biktimak ere izango direnak, ezta? Zu gai jartzaia izango zarelako? Bai, gai jartzen ez, biktima baino saiatzea talde bat osatzen eta denen artean ahalik eta saio txukunen naiten ez, behaienetik eta nin neretik denen artean hoxe. Aldan da ondo osatzen. Nerea, goizegiagian ez, bertso saio baterako? Ba, ez dakit goizegi, baina bai, ohitura behintzat normalen beranduxeo ohituta gare, ez, o atxalden, o gauen, baina goiza esnatzeko ondo etorreko zaio. Bai, gainera, Donostiako aste nagusiaren baitan, nahiko ohikoak bilakatzen ari dira bertso saio hauek. Zer iruditzen zaizu zuri? Ondo, ez dakit, Donosti bertsozalea izan da, berez ez die saio askoin izan festatan, oindala urte gutxi arte, eta oain ere, ondio falta zaie igual egunero izatean zea hori, ez da, baina ni iruditzen zait ezinbestekoa dela. Bai, aste azkenean bete egin zen, eta gaur ere, oraindik hutsa aurkitzen dugu goiz delako, baina nik esango nuke bide beretik joango dela. Bai, euririk itezpado, bai, ez da. Ez dakit, esan lehengo aldia da, Aso plazaran atorrena, orduan ez dakit oso ondo zenbat jende eta egongo da, baina, hainbeste aulki jarri bat dituzte 3. egunen aurretik bete dialako izango ala suposatzet. Bai, errespetu pixkatekin plaza berri hontan edo nola? Bai, errespetua baino igual kezka hori ordezko nator, ez? Orduan ez da nire papela betetzera bakarrik natorrela, ez? Batzuk esperoko dute Amaia ikustea eta bapaten ni azalduko naiz, orduan ikusiko dugu. Beno, nahi. Gaurkoan Donostiako plaza hontan, ohikoak bilakatzen ari diren saio hauetan, ez dakit, zer moduz ikusten duzu goiza? Ondo, printzipioz ondo. Hasi aurretik beti ikusten da ondo, amaitu eta gero esango da, baina plaza polita goten da, jende biltzen da, eta esperantzakin, gero zer gertatuko dan, zorion ez eta zoritxarraz bertzolariok ezin dugu hori bermatu. Ezin duzu aurre ikusi. Izan altzara inoiz plaza hontan, lehenago? Bai, ez dakit zenbat urte diren ja laupa bost edo, hasi zirela mensaioak egiten, esango nuke urtero, baina ez dakit, bai. Bai, egitarrago ofizialaren barruan, ja nahiko ohikoak bilakatzen ari dira hemen. Eta bestetik ere, atzo Trinitate plazan gauez ere bertso saioa izan zen, instrumentu ez lagundurik. Azken aldian esan dezakegu denetarik ikusten dugula. Bertso poteoak, bertso trikipoteoak, pianoz lagunduta, dantzaz lagunduta, era askotako modalidadeak. Beste zerbait bat dago asmatzeko, bertsolaritzaren inguruan. Asmatu daiteke edo zer, bertsoa dauka gauza bat ona, oso eramangarria dela, esan edo zentzu fisikoan esan daiteke, edo zerekin nahaztu daiteke, ez da kutxa handi ba behar, ez da eszenatokia handi ba behar, eta musikarekin harremana berezkoa dauka jatorrian, ez da, hitza eta musika dalako, eta gero beste gauza askotarako bertsoa dauka bentaja bat, eta da, hoxe, ez dela eraman beharra ez ekipo bat, ez ezer orduan, taberna baten, edozein tokitan, komun baten, edozein tokitan egin daiteke saio bat, ez?
horre baduzka bere alde honak eta esain honak ere, noski. Ba, beti ez direlako baldintza okienak izaten, baina hori da gure ibilera. Beraz, oraindik ere etorkizun luzea dauka eta beste hainbat ekimen sortu daitezke bere inguruan. Bai, nik esatea ez da ondo behar bada, baina bertzoak dauka etorkizun eternoa doainik da. Ez da behar amplifikadore bat, ez da behar rezer, hitza eta gogoa, baina ez da behar, orduan seguro asko zibilizazioa doan bidean hau dena pikutara joango da laster, eta ez dukiko ondasun materialik, beraz hori baino zaio geratuko, eta bertzo horrengo da. Gaurkoa saio berezia ez da, etxean zure auzoan bertan gainera. Bai, alaxe dugu gaur, eta bueno, urtero, hasi zienetik urtero ditzen digute, eta pozik etortzea. Imaginatzen dut, pozik ez, egongo zarela hemen atzean dugun EASO plaza hau beterik ikusteaz. Bai, hasieran gaina ez genekin, hasi ginean nola funtzionatuko zuen plaza, baina egia da aldiro betetzen dela, eta oso girona goten da. Hor dauzkagu zurekin arituko diren bertsolariak, ezakit aztertu aldituzu. Aztertu beharrik ez dago, hau egiten dutena da bertxotan oso ondo, eta nik aber beraien erritmoa seitzeko aukera daukaten gaur. Donostiarra izan da, imaginatzen dugu, saio ondoren tokatuko zaizula, hemen anfitrioi gisa edo aritzea, ez da? Behintzat pote bat ordaindu beharko diak Donostin bertan egon da, pues, hori tokatuko zait bai. Gusto egiten de gaina, osea, ez da problemik. Oso ondo, mi esker, Maneix. Zuei, erorte.